Egunon, ni atzo gazte batzu ginen itzan, egun gor xamarre izan zan, gaurko goiza de hor nunbait, baina hemenago, pozik, gustoa, zuekin, konpartitzen une hau. Eta ziko nitzake esan ez, ba, eskarrik asko, gazteei, hemen egoteatik bai, baina batez ere eskarrik asko, ba, gazte aktiboak izateatik, antolatuak egoteatik, orain, eragiteagatik etorkizun hobe baten alde, kezkak, proposamenak, beharrak eta soluzio posibleak egunero konpartitzeagatik, eta gaina beti modu kolektiboan eta erikitzailean egiteagatik. Eskarrik asko, guzti honengatik. EH Bildu garbi dauka, egunero demostratzen du gainera, herri antolatu bat, auzo antolatuak eta gaztedi antolatua tresna ezin hobeak direla herri batek dituen erronkei aurre egiteko modu egokian. Izarrek panorama iluntxamarra azaldu digu Donostian gazteentzat. Baina bi gauza importanteare aipatu dituzu eta gogoratu nahi ditut. Batetik esan duzu etxipenaren aurrean konponbideak behar direla. Eta bestetik, askatasunez eta lasaitasunez bizial izateko bermeak behar ditugula. Bilak dira oso importanteak eta bilak azpimarratu nahi ditut. Gero mandatu batut, batzu, jarrituzu, eta horiei buruz hitz egingo dut aurrera hasio. Eta bai, izar, bai, etzipenaren aurrean, azarre antzuen aurrean, hemen egin behar duguna da, itxaropenerako aukerak ireki, arazoi soluzioak eman eta erronka nagusiei irtenbide sendoak bilatu. Eta hau, denok batera egin behar dugu. Gazteekin egin nahi dugu eta batez ere gazteekin behar dugu egin. Aipatuzu, dato batzuk, izugarriak, nik uste eta 3.400 Donostiar joan diela Donostiatik, ezin zutelako hemen bizi, azkeneko urtetan, izugarria dela. Beste dato bat, ezagutu zuen, bauzo batzutan, gune batzutan, gentrifikazioa iritsi da 25%. Eta Donostiatik joan behar izan du leku batzutan, 25% hori bizitzea beste herrietara. Hau normala ere bada kontutan hartzen baditugu batazbesteko prezioak Donostian. Alokairua 1.000 € gutxi gora bera batazbestekoa eta etxe berri bat 500.000 € gutxi gora bera. Ta gero entzuten dugu gazte gutxi dagoela Donostian. Ta ni galetzen diodana nere burua da nola egongo dira gazteak espaizkiegu eman beharrekoak eta espaizkiegu etxea bat izateko bermea jartzen bain gainean. Hau da errealitatea, joan iten dira gazteak ezin dutelako hemen gelditu. Gainera, entzun behar izan dugu, danok entzun dugu, bakoitza bere auzoan emantzipatu, bizi edo zar nahi izatea dela eskizitez bat. Eta guretzat ez da eskizitez bat, guretzat helburu nagusia delako gazte donostiarrak bere bizi proiektua Donostian bertan garatu ahal izatea. Bizi baldintza duinekin eta behar dituzten kalitatezko zerbitzu eta ekipamentu guztiekin. Hori da gure helburu nagusia, gure helburu nagusia delako Donostia errekuperatzea. Eta hau zuekin egingo dugu, behar diren tresna jarri, zuek zuen prozesu propioak abiarazteko, enpoderatzeko, autogestionatzeko, aktiboak eta antolatuak izateko, eta egindako lanak konpartitu ahal izateko. Helburua, Donostian bizi eta Donostian gustora bizitzea. Ze aitortu beharra dago, deskonexioa izugarria dago, honetan ere, udal gobernua eta zuen artean. Eta guk gobernatuko dugu, precisamente, gobernua zuen eskuan
herritarren eskuan utziz. Horixe da difentzia bi ereduen artean. Eta etxebizitza da gakoetako bat. Guk etxebizitza ulertzen dugu eskubide bat bezala. Hemen Donostin dejar hacer bat gertatu da azkeneko urtetan funts putreen mesedetarako nagusiki eta estirartu hartu zitezkeen neurriak, adibidez etxe hutsak alokairuzko merkatura pasatzeko eta hartu dira hartu behar etzirenak. Turismoaren azkunde deskontrolatua adibide gisa. Garestitu duena etxe bizitzaren prezioa. Guk turistak eta bizitariak nahi ditugu. Zaindu nahi ditugu eta zaindu egin behar ditugu. Etxera bueltatzen dienean, ondo hitz egin dezaten Donostiari buruz eta Euskal Herriari buruz. Baina donostiarrak eta Donostiako gazteak ere maite ditugu eta zaindu egin behar ditugu. Ezin duena izan da, bate den azkundea bestearen kaltean izatea. Erabaki, okerrak hartu ditu dal gobernuak etxe bizitza berriak egin dienian ere. Pisu babestuak minimoetara, eramanez, eta hauen erdia gainera tasatuak izanik. Donostian, pentsatu, pisu tasatu bat, 300.000 eurotik gorakoa dela. Hemen bertan, Amaran dugu adibide bat. Hemen, 50 etxe bizitza erekiko dituzte, lurzoru publiko batean. Eta entzun dugu, goiaren asmoa, erdiak tasatuak, erdiak prezio librean eraikitzea izan daitekeela. Guk ordea, lurzoru publikoa aprobetxatuko dugu. Beti, eraikitako etxe bizitza guztiak, babestuak eta alokairuzkoak izateko. Hau delako donostiarrentzako aukerak sortzea. Hau bai dela. Eta mandatu bat, eman diguzue mandatu bat, eta gu prest gaude betetzeko. Alokairua mugatzea eskatzen duzue, eta aukerak ikusten ditugu hau egiteko. Horretarako, orain astebete, iragarri nuena, nahi dut zuen aurrean berretzi. EH Bilduri esker, Madrilen onartu den etxe bizitzaren legea aplikatuz, Donostia hiri tensionatua izendatuko dugu lehen minutuan. Indarrean dauden alokairuek ezingo dute funts putreek aplikatzen dituzten igoerak aplikatu. Eta alokairu berrietan erreferentziazko prezioak ezartzeko aukera izango dugu. Azkeneko urte hauetan, alkateak ez dio heldu nahi izan gaiaren mamiari. Eztabaida ere desbideratu nahi izan dute. Eta ulergarria da, urte hauetan ez dituztelako hartu beharreko erabakiak eta hartu dituztenak hartu beharre zirenak izan baitira. Ondorioz, egoera okerrera egin du eta alokairuaren prezioa izugarri igo da Donostian. Azkeneko urtetan 140%. Etxe bizitza publikoa lehenestea, hori da zuen bigarren mandatua. Eta ingo dugu, noski egingo dugula. Egin genuen hiri honetan gobernatu genuenean, Txominen hain zuzen ere. Egin genuen eta egingo dugu, seguru egon zaitezte. Promozio pribatuetan, eraikiko diren etxe bizitzak gutxienez 150% babestua izango da. Eremu publikoetan, eta asko dira Donostian, identifikatuak ditugu, eraikitakoak berriz etxe bizitza guztien 70% babestua izango da gutxienez. Eta etxe bizitza babestu guzti hauen 100% alokairuzkoak izango dira, eremu pribatuetan naiz publikoetan izan. Eta hauetatik 15-20 artekoa gazteentzeko izango da. Hoi hemen nire konpromisoa zuen aurrean.
Quiero ratificar delante vuestro lo que anuncié hace una semana. Utilizaremos todas las herramientas que nos proporcionará la Ley de Vivienda aprobada esta semana en Madrid, gracias a Echa Bildu, para regular el alquiler de la vivienda. Y para ello declararemos Donostia ciudad tensionada. Se ha querido desviar el debate y es comprensible, pues lo hecho estos últimos años y, sobre todo, lo no hecho, han provocado la situación actual de la vivienda en Donostia. Pero nuestro compromiso es claro: abordar los retos con valentía para crear oportunidades para todas y todos los donostiarras. Priorizar la vivienda pública, ese es vuestro segundo encargo. Pues así lo haremos, de manera totalmente natural, por supuesto que así lo haremos. Y además podemos decir que lo hemos hecho, lo hemos llevado adelante cuando hemos gobernado esta ciudad, como se hizo en Chomín. Y antes lo hicimos y ahora lo vamos a volver a hacer. Ese es nuestro compromiso. De las viviendas que se construyan en ámbitos de titularidad privada, al menos el 50% será vivienda protegida. Y de las que se construyan en suelo de titularidad pública, y tenemos identificados varios ámbitos de actuación, al menos el 70% de vivienda será protegida. Y dedicaremos el 100% de todas estas viviendas protegidas de alquiler, protegidas para el alquiler. Dedicaremos el 100% de todas estas viviendas protegidas al alquiler, sean en desarrollos públicos o sean en desarrollos privados. Y de todas ellas, entre el 15 y el 20% serán para las y los jóvenes, facilitándoles así su emancipación. Ese es mi compromiso hoy aquí, delante de vosotras y de vosotros. Donostia errekuperatuko dugu. Donostiarrok berriro ere protagonistak izan behar dugulako gure hirian. Donostiarren bizikalitatea hobetuko dugu eta Donostian bizi ahal izateko aukerak sortuko ditugu. Eta bukatuko dut mezu importante batekin. Hau, elkarrekin egitea, seguru nago, oso polita izango ala. Placer bat izango ala, bidea elkarrekin egitea. Eta idea batekin gehitu gaitezke. Oso importantea. Beti entzuten da, zue gaztea zeateta etorkizuna. Eta bai, izango zarete. Baina bazarete ere oraina. Eta orain egin nahi dugu lan zuekin batera. Aupa gazteak eta gora Donostia!